Kaixo, nire izenek erazkune da eta Zuleibar Lamedi ikastegiko irakaslea naiz. Bueno, seigarren bidalketa honetan egingo dudana da, bizio apur bat orokor bat, bidalketa honetan dauden hiru bidalketa txikien artean, egindakoaren, laburbildu egingo dut. Vale, orduan, lehenengo eta behin, ikasleen aurre ezagutzeko galdetik bat prestatu dut, lau atalean. Eta, hemen ikusten duzuen bezala, hau izango da galdetegia, prestatuta daukagun galdetegia, galdera ezberdinekin, eta, apur bat, jakiteko gehien bat, zen momentutan dagoen bakoitza, Orduan, galdetegia bidali, eta, gure informazio ematen diguna da, edo, aztarna digitala ikusten diguna da, ikasle bakoitzak zenbat bider egin duen ariketa hau, eta gero gehien bat, ikusteko eurik, ze ezagutza duten, eta ze balio, ze emaitz lortu duten. Emaitz hauek, hemen urtengo lirateke, Excel bat sortuko luke, eta, Excel honetan, emaitz horien azterketa egingo genuke. Hemen kasu honetan nik daukat prestatuta, edo ez dugu martxan jarri, eta nire aztarna digitala bakarrik dauka, urrengo urtean martxan jartzen badugu, izango genuke aztarna digital hori, ez? Gero bai, ikusten dugunez, galdera bakoitzean ikusiko dugu historikoki, zenbat jentek azertatu duen, eta nortzuk ez duten azertatu, eta ikusiko genuke, galderak, guretzako hori ondo torriko litzai duke, porque, aztarna honekin, ikusiko genukena da, igual galdera ez dagoen ondo enfokatuta, o enfokatuta ondo dagoen, eurentzat, ikaslentzat, zailtasun bat duen ariketa honek. Bestalde, lau B atalean, egin behar izan duguna da, galdetegi bat jarri dugu, ikasleen evoluzioa neurtzeko. Orduan, kasu honetan, elektroteknia gaiarekin gaundenez, hau da, ariketa jarritako ariketa, hemen daude galdera ezberdinak, eta, aurreko kasuan bezala, Teams plataformaren barruan Forms programak ematen digun informazio zehatza eta baliozkoa da, alde batetik, lehen kontatu dudan bezala, galdera bakoitzean zenbat ikasle parkatu ondo erantzun duten galdera, nortzuk ez, eta ikusteko apur bat bai, gure aldetik, galdera ondo planteatuta dagoen, ez dagoen, edo galdera bestera batera planteatu galdezakegu, edo galdera ez den ondo azaldu klasean, edo emaitzak ikusita, galdera oso zaila dela kontutan izanteko, Eta, beste alde batetik, hemen ikusten dugu bai, emaitzak, kasu honetan lehengoan ez, kasu honetan, praktikan jarrita daukagu, eta 56 ikasleik ja, badaukate ja erantzun da. Orduan, hemen ikusiko genuke, momentu oro, adibidez, kasu honetan, Markel Estradak, 10-tik 10 puntu atera zituen. Edo adibidez, Aratzek, 8, hemen ikusten ditugu, puntuazio ezberdinak. Eta amaitzeko, planteatzen dugun feedback modeloa ere azalduko dizuet. Esan dizuetan bezala, beste bideoan informazioa hobeto azalduta, edo zabalago azalduta duzue, hemen ikusten dugun bezala, tarea baten barruan, ematen digun informazioa da nortzuk entregatu duten, nortzuk ez duten entregatu lehenengo eta behin, ez duten entregatu artean, nortzuk ikusi duten eta nortzuk ez duten ikusi ere ez, dokumentua, eta entregatu dutenak. Kasu batean, adibidez, ederrek ikusiko genuke, zer entregatu duen, hemen hartu beharreko lirateke entregatutako ariketak, eta zuzendu ostean, eman diogun feedbacka ikasleari. Eta amaitzeko, kasu honetan feedbackan segimendu bat egiten duguna da feedback hauek Excel batera esportatzen ditugu, eta ariketan barruan gordetzen dugu bertan jasotako feedbacka. Honekin zer lortzen dugu, urtean zehar ikasleak duen evoluzioa argi eta garbi sailkatzea eta aztertzea. Eta, hau izango zen, hemen ikusten duzue, esportutako Excela, hemen izenekin, eta bai hemen, bakoitzak noz entregatu duen, eta jasotako feedbacka ere bai. Eta, hau izango zen, 6. bidalketarako prestatutako informazioa.